izen burua Castillo Suárez poetaren poesia, bueno, poema baten izen burutik datorrela, eta bertan ere esaten dula, ez? Uste eta haiku batian ere aipatzen dudala, ez dakit beste norbaiten zapatak jantzi dituzun noizbait, maitaler esleial batenak esate baterako harengana urbilduko zituztelakoan. Nik uste dut esaldi horrekin liburuaren tesia egin daitekela, ez? Nahi duguna da pixka bat, Xabierrek esan duen bezala, desasosegu pixka bat ematea irakurleari, kontatzen diren gauzak izatez txikikeriak dira, behar bada zuri inoiz gertatuko etzaizkizunak, baina ni ziur nago gure etxean sartzen garenean bakoitzak badauzkala bere historia propioa, beste norbaitentzat adibidez zailak egingo direnak edo euskeriak izango direnak, eta zortzi kontakizunetan ba hori azaltzera natorrez, beste norbaiten zapatetan jartzeko gaitasuna ea badaukagun, eta kanpotik begiratuta inoiz ere barne poz bat edo bestearen minagatiko pozik ez sortzeko nahi batekin, ez? Eta gutxi gora bera hori izango da, eta bueno, eta bukatzeko basen nahiko nuke, ba, bai Gasengo udalari eta bai Kafi, ba, bueno, jarrai dezatela, gauso garai zaila datoz, adibidez, Sautrela, ba, Xabierrek esan duen bezala, Sautrela bukatzera doa, literaturaren zako beste plaza bat iztera doa, eta bueno, ba, jarrai dezatela igartza sari eta igartza baita aurrera ematen, eta euskal idazle berriek lekua izan dezaten, omendikarrera literaturan ere.